Musikarekin ikasteak ez dizu kontzentratzen lagunduko, distraktore bezala funtzionatu dezake edo zure memorizazio gaitasuna oztopatu. Aukeran hobeagoa da isiltasunean ikastea edo letrarik gabeko musika bat aukeratzea. Era berean, garrantzitsua izango da beste edozein elementu distraktore saihestea, telebista, mugikorra. Ikasten jarri baino lehen lokuluska bat egiteak ez du zure kontzentratzeko gaitasuna handituko. 20 minutu baino gehiagoko lokuluskek gure loaldi esnaldi eredua aldatzen dute, eta gabean ondo deskantzatu ahal izateak ekiditen dute. Arratsaldeko azken orduetan edo gaueko ordu txikitan ikastea ez da egokia. Gure loaldi esnaldi eredua aldatzeaz gain, hurrengo egunean nekatuago sentituko gara. Nekatuta sentitzen garenean kafea edo beste edari estimulanteak hartzea ez digu esnatuago egoten lagunduko. Leku egoki batean ikastea beharrezkoa da. Argitzua den eta antolatuta dagoen leku bat aukeratu. Jarrera eroso bat edukitzeko aukera ematen dizuna. Baina garrantzitsuena beti leku berean ikastea ohitzea izango da. Azterketa bateri aurre egiterakoan edukia irakurtzearekin ez da nahikoa izango. Ikasketa teknika egokiak erabili, azpimarraketa, laburpenak edo eskemak. Eta ez ahaztu birpasatzea. Lana azkenengo momenturako uzten baduzu zure kontzentratzeko gaitasunean eragina izango du, eta zure antsietatea igo egingo da. Zure denboraren kudeaketa egoki bat egiteak eta zure eginbeharrak antolatzeak zure errendimendua igoko dute.